Mikel Martinez aktorea ez dago gaixorik. Edo agian bai, zergatik hartzen du pilula bestela? Zuregatik, Marta. Hartuko aktore bat, jarriko dugu laborategiko box baten, eta izan deia, arratoi, laborategiko arratoi. Banik ez dut ezer nabari. Industria farmazeutikoaz mintzo da, larria, kutsakorra eta mendebaldekoa antzeslana. Eneiazko maitea, zerbait atera zait, zilborrean. Pelusa bada, pelotilla bat. Farmazeutikekin eta sortzen diran, batez be gehiagikeri eta zari gara. Gai potoloa da, ez? Aberria, farmazeutikak beharrezkoak izango dira, lan importantea egingo dute, baina kriston poterea daukate, eta orduan kriston potere horrekin ere nahi dutena egin aldute. Eta guk ere nozitu ditugula gehiagikeria horiek, ezta? Griparekin gertatu zen, oin urte bete eskaz, ezta? Merezi du gutxienez adi egotea eta kritiko samar izatea, ezta? Egoera berberean dauden eta izatez ezberdinak diren 3 pertsonaia antzezten ditu aktore bakarrak. Etorkizunean gizartea jo dezakeen gaixotasun larri baten aurkako txertoa probatzen ari dira eurekin. Boltzan inbertitzeko, Egia da guk planteatzen duguna komedia barbaro badala, esageratu da, esperpentikoa, ezta, baina aldi berean errealitateak beti gainditzen du fikzioa, ezta. Beti saiatu gara horrela, gustatzen zaigu. Polita da, jendeak barre egin dezala, eta gero atera dela esan, oso gauza serio eta barre egin dugu, ezta? Polita da. Kontraesana horiek eta... Tartean konpainiaren komedia barbaroa Jokin Oregik eta Patxo Telleriak idatzia da. Mikel Martinez aktorearekin batera lantzen dituzten ikuskizunen ukitua du larria, kutsakorra eta mendebaldekoak. Testuak daukan beste balore bat da aldaketa horiek personaje batetik bestera ez direla bakarrik aktorearen edo horrela birgeria edo zelan egiten duen, baizik eta hitz berdin hori batek amaieran erabiltzen duena eta besteak hasieran erabiltzen duena batean eta bestean zentzu ezberdina daukate, eta beti horrelako joku dramaturgikoekin esan edo testuan dauden jokuak erabiltzen dira aldaketa eta lotura horietan, ezta? Ez dut pirulatxo hartu. Gaztelerazko bertsioa ere prestatu du tartean konpainiak, Enfarmados izenburuaz. Euskarazkoa, larria, kutsakorra eta mendebaldekoa, Barakaldon da hurrengo astean. Ez dago.